Da gero hori gazteia, Bai. paparrien binen daute, gorre zeure, txikile, paparrien zurize. Bai. Eta horrek iziren izen guztokoak, ez da? Horrek horrein ez du bero zuti horrek. Artoin estilo guti horrek. Bai. Gorrezki hori laratoin baino. Bai. Da gero beste katamiserra. Bai. Katamiserra behar, guztuna duzie, bera gorrezen dago paparra zurize dekare behar. Katamiserra behar. Bai. Horrek haikin dizko okerat horrek. Hoi harapatak atxak, horrek darbait. Bai, horreko izteagatze, ez da? Bai. Hoi, basakatu da ez da ikusten, gitzi. Bai. Ez da ikusten. Eta hori gaztai holan etxetik, horrek arrotzak eta bere atrapate bazan, edo... Horrek arrapate nugu zen jaten. Dana. Zintxak, koneko kumak, horrek sartu behar, horrek zezure txiki izatzen dira. Da, iztutu depan dita, joder, bizkorrak. Bai. Da, eta horrek etxetik alden duteko eta holan zapata zarrak edo holan erretea eta... Gomazko zapatak erretazien. Gomazko zapatak. Useine egotetan erretazien.